ya digo. Pues ni un grasa pizka bat, esparroa. Ona. Hace bigarren erako zer beren zua. Nudesa. Pues ni hazen hori eta pizka. Lo egitean du. Ez duzu bukatu, etor? Pues nik horrela egitean du pizka. Leku guztietatik korrika egiten nintzen egunero da orain ikusten nauti. Zerako ez dina goto. Hori, nire ustez gehi jate bat dira. Eta gainera, nire ustez gehi kolesterol gehi dira. Vale, ahora voy a cambiar, ¿vale? Vale. Esaztu hortzak arbitzea. Vale. Ba. Eta urraztegia. Bukatu dut. Vale. Bye. Tantu. Serio. ¿Qué hora están? Bueno, a ver, esta niña no da caso. Vale, lehen ez daukazu, niña. Pero rendí bihazte. Vale, ikusiko dizut zer daukazu, bale? Vale, operazio bat egingo dizut, etorri nirekin. Jarri, Saldo. Tengo lo de aquí. Bueno, al principio, de género yo
23 kilogramo pesatzen duzu. Eta bat mairu 32 metro neurtzen duzu. Gehiago, baina gehiago zure alturarako gehiago pisatu behar duzu. Zatozuna. Hori izango da. Txame! Hombre, Patxuku! Zemo, Hombre! ekarri dut pastillak egun osoa martxan egoteko. Bai! Mira ni, hombre, mira ni! Eta gehiago! Bueno! Eta importaba, beste gehiago daukago. Guazen jatera, osea, gero... Hauea, guazen jatera gara eskotekara, gero. Buah, itori. Madre mía! Ya, ahorita, bueno. Guazen jatera, Ahora izan dut, Buah, diskoteka zordutan. ¡Ay, hasi da! Venga! Pase, venga! Alvaro, Chico, ¡buah! son minutos. ¡Buah! No gehiago. ¡Buah! Komunera nuen, momentu bat. ¡Buah! Medikura joan behar dut. Bai, medikura. Hori luzioak egiten. Opa! Ze estresatuta nahi. Bihar examen. Orain, labagailua. Garbigailua. Egun batean, buruzoia geldituko naiz. Orain, ezin da sartu. Goian. Ohe bat erosi behar dut. Estresa ozen badenbora irainiko du. Oiba! Buruzoia gelditu naiz. Laguntza behar dut. Kaixo, gaur etorri naiz tratamendu estresatuko tratamendu bat bilatzen. Etorri nirekin. Lehenengo bizimodua hartuko dugu sakon eta gero poliki pasako dugu. Venga, berriro. Ikusten dudanez, masaje batzuk ematera edo mazara. Bai. Etorri nirekin. Ze ongi sentitzen naizen. Horrela jarraitzen badut, estresak kenduko zait. Orain, ze ongi nagoen. Ia eta hobea. Aiba, ni ez dut nahi dut? Ni pastilla hauek jaten ditut, baina ez dira txarrak. Ez. Bueno, ni jago
Baina zer da hori? Zure pastillak utzi ditudalako. Ba ez dakit. Ni begira. Hala. Venga, vale. Fermol, Saudi. Ayuda, cierra investe, venga, bota hori zerta. Venga, basta. Kaixo. Fermol. Lo paso usted, venga, tira médico. Tira médico. Agur. Kaixo, ayudan a Bueno, ikusten dudanez, emaitzak oso larriak dira. Hemen esaten du biriketa gomin bisa kasula. Orduan, pastilla batzuk errezetatuko dizut. Apuntatuko ditut hemen. Eta hauek dira. Orduan, 12 euro balio dute. Eta pasatu farmaziatik ordaintzeko. Eta dieste eta gero, etorri ikusteko nola datoa. Vale, agur. Agur. Bai, ikusten den bezala bai. Bueno, bere eskolaritasuna tratamendu bat dauka, eta da, dinero kirola bizitzat. Nire txibaketik, mesedez. Vale, Noa, agur. Irekita dago. Ajo, zer egiten ari zara? Kaixo, egoen telebiste. Baina nola telebista ikusten, zu kirola egin behar duzu gaien eskolaritasuna bitzeko? Hasi korrikatuko mesedez. Vale, Noa.